Aitor, ez dakit jakingo duzun, hemen daukagun eraikin hau ere, gure proiektuan internazionalisten inguruan ere, bere biziko garrantzia izan zuen. Benekien, egia esan, zer zen, eraikina? Hemen dugun, eskuialdean dugun eraikin hau, Hotel Excelsior izan zen bere garaian. Hona etorri ziren lehen aipaturi ditugun belgak, Usafeko 11 belgak, horitatikan 7 dokumentatuta dauzkagu, hemen justo Hotel Excelsior eta hauek aipatuko dugu, imaginatzen dut, aipatuko ditugula liburuan. Hori da, liburuan belga hauek pasarte bereziokiko dute, ze hauek ziren metraiadoran adituak zirenak, frontera zuzenan juntzirenak, eta talde bezala modu antolatuan edo modu ordenatu eta frontean ere bere garrantzi handia izan zutela, ez? Importantea den ikuste eta aipatzea ekimen memorialistoren barruan, badagoela hanka bat eta hanketako bat dela liburu hau, pixka bat nazioarteko borrokalarien inguruko liburu akademiko historikoa, orokorra. Gero bigarren hanka, izango litzateke Stoutxaren liburua, alegia semeak George Weisenek idatzitakoa nola itzultzen ari garen. Ia justo 30 urte bete direla hurrengo urtean George Weisenek liburu hori argitaratu zuenetikan, orain horren gaztelerara itzulpena egitea. Eta horri lotuta ere, proiektu edo pakete honen hirugarren ardatza, hirugarren hanka izango genuke, pixkat liburu hori edo Stoutxaren bizitza formatu audiovisual edo irudi formatua. Hori da, dokumentala zaizea, imaginatzen dut, eta dokumentala oendikan gustatuko zaio, baina torriko da, dokumental bat, Stoutxaren inguruan, bere figuraren inguruan, berreskuratzeko memoria bai berea, eta bai bereekin etorri ziren nazioarteko borrokalari guztiena. Orduan, esan bezala, ekimen bat, memorialista, baina 3 proiektu horren ezpian, 3 hanka, ezta?